Aukera egitasmoak abagune bat eskaintzen digu eta ikaslearekin eta bizi duen gizartearekin konpromiso hartzen du. Aukera, Kristau Eskolak sustatzen duen egitasmoa da eta irakaspenerako metodologia berriak ezartzea du helburu, baliabide teknologiko berriek eskaintzen dituzten abantailen bidez, ikasleen konpetentzien garapen handiena lortzen laguntzeko. Bizigaren gizartea aldatu eginda eta aldatzen jarraitzen du, eta teknologiak etengabe aldatzen du bertan bizitzeko modua. Gure eskola gizarteak dituen benetako beharrekin lotzera lagunduko digu aukerak. Hezkuntza alorrean gure langileen egiaztatutako esperientziatik abiatuta, aukerak hezkuntza misioa ondo betetzeko aukera berriak jartzen ditu eskuragarri. Azken helburua, ikasle gaituak eta gizartean beren lekua betetzeko prestatuak daudenak heztea baita. IKTak ezartzeak, urduritasunak, kezkak eta esfortzua dakar. Gainera, bakarrik gainditzea oso zaila den erronka dela ohartzen gara. Aukerak ikastetxeei babesa eman nahi die IKTen garapen prozesu horretan, bereziki praktika onak trukatuz eta sarelana bultzatuz. Gure egin beharraren erdian dagoen ikasleak bere osotasunean garatzeko aukera guztiak merezi dituelako. Aukerak iparrorratz bat eskaintzen du, ikastetxeen virtualizazio eredua. Erreferentzi eredu bat da ikastetxeei IKTen garapenean gidatzeko, beti ere hezkuntza proiektuarekin bat datorren IKT proiektu bat diseinatzeko. Horretarako, aukerak zenbait baliabide eskaintzen ditu. Lehenik eta behin, bidai plan bat proposatzen du, nondik abiatzen garen, autodiagnostikoa, nora goazen, helburuak eta adierazleak, eta abiadura, epeak ezagutzeko. Gure bitartekoetara eta baldintzetara moldatzen den plan bat izango da. Implementazioa eraginkorra izan dadin, aukerak formakuntza eskaintzen du, bai banakakoa, IKTen arduradunari eta baita klaustro mailan ere. Eta azkenik, IKTak probatzeko eta esartzeko sortzen diren egitasmoei babesa eskaintzen die balio erantziko taldeen eskutik. IKTak eremu guztietan txertatzeaz ari gara. Ikastetxe bateko arlo guztietan, azpiegiturak, pertsonak eta antolakuntza, prozesuak, administrazioari buruzkoak, komunikazioari buruzkoak, irakasleak. Duela gutxi arte jakintza bakarrik entziklopediatan eta testu liburuetan geneukan. Orain IKTei esker, guztia eskura daukagu. Eta are gehiago teknologiekin badaukagu ikaste prozesua eraikitzea gu nahi dugun bezala. Eta horrela irakasleak badaukagu blogak, bideoak, Wikipediako artikuluak sortzea, eta teknologiek proiektuak antolatu eta eraiki eta zabaltzen laguntzen digute, gizarte proiektuak barne. Perseguimos la idea del avance del conjunto de los centros en la incorporación de recursos tecnológicos, sin brechas digitales, y como en todo proceso de cambio, lo importante es estar acompañados, entender dinámicas y estrategias para cambiar modelos mentales. Aukera quiere favorecer el enriquecimiento mutuo y aprovechar la inteligencia colectiva porque lo que para unos hoy es una necesidad, para otros puede ser una solución ya encontrada. Gizartea aldatzen doa, eta baita gure ikasteko eta irakasteko modua ere. Ikasle eta irakasle gisa, gure eginkizuna birpentsatzea eskatzen digu aldaketa honek, eta teknologia berriak prozesu honetan ezinbesteko aliatuak dira. Ikastetxeak tresnak, hezkuntza, eman behar dizkiete gizarte horretan jantziak izan daitezen, eta bertan gaitasunak ahalik eta gehien garatu ditzaten, zoriontsua izateko eta bestei ere zoriontsu izaten laguntzeko. Mundu hobe bat sortzen laguntzea. Aukera baten aurrean gaude eta lan tresna bat eskaintzen dizuegu baliatu ahal izateko. Aukera.